Gure herriko kale batzuk garbi-garbia dauden bitartean, beste batzuek urtea daramatzate utzitak. Berdetasuna, baldosa utziak eta irristatzeko arriskua dira gure auzo askoren eguneroko errealitatea. Hau da joan den ekaineko osoko bilkuran gobernu taldeari salatu diogun errealitatea. Ez da ulergarria udaletxeko espaloia egunero garbiketa bat aplikatzen aritzea makina bereziekin ere, eta gure herriko gainerako kaleak berdetasunez beteta egotea, edo guztita daudenean irristadak eragiten dituzten baldosekin. Eguneroko mantentze lanak dituen espaloi bat egoera ezin hobean mantentzeko giza baliabideak eta baliabide materialak erabiltzea, sestaoarren eguneroko ezinbestekoa diren kalei arreta hori bera aplikatzen ez zaien bitartean. Eta planteatu dugun konponbidea da honako hauek egitea. Berdeguneen pilaketak eragindako kale guztiak garbitzeko eta mantentzeko plan berezi bat berehala ezartzea udalerri osoan, mantentzen lanen estandarra paraikatzeko konpromiso publikoa. Ez gara ari kontu estetiko hutsez hitz egiten. Segurtasun publikoa eta udal baliabideen kudeaketan berdintasuna ematea da.